gaur egin behar duguna da presentatzeko jantokiren proiektua arrotzapean. Gure asmoa da artero ematea bazkaria jantokirik ez dutenentzat. Orduan badakigu oso gutxi da ematea bazkaria bakarrik astero behin. Baina hori da ezer baino hobe. Badago jende asko jantokiri gabe eta horregatik eskatzen gintuen asko arazoa eta saiatzen ari gara poliki poliki hobetzen egoera, naiz eta dena konpondu ezin, baina bueno, gutxienez egun batean bero jaten badute primera. Antolatu dugu musika, guztion artean kantatzeko musika ere, antzerki improvisatua eta ere pintxopote. Orduan pintxopotearen diruarekin aterako dugu bazkariak ematen hasteko. Arduraduna daukagu sistemaren kanpo geratzen den jendearekin. Zen eta Europan izten badute ateak haien rekursoentzat, osea arraina, ez daki denetatik, osea koltan, gaz, gauza pilo bat, osea dena, errekurso naturalak hartzen dugu bere herrikoak eta gero etortzen dira haiek eta kejatzen gara, baina ongi bizitzen gara haiek gaizki bizitzen direlako. Orduan pentsatzen dugu arduraduna daukagula eta gustatuko litzaguke instituzioak papel hori hartzea, baina bakarrik ez dute egiten. Gu pentsatzen dugu guztiok eskubide guztiak daukagula eta berberak. Ez dago eskubiderik ciudadanía de primera y de segunda izatea.